Baigorriko eliza lepo, mukuru bete da Irulegiko irratiaren 54. urtemugaren karietara Erramun Martikorenari egin dioten omenaldia bertatik bertara ikusi eta entzuteko. Euskal kantugintza eta euskal irratiak edo euskal irratigintza nahi ala ez elgarri lotiak dira, elgar osatzen dute eta hemen basena barren badugu euskal kantugintzan referente handi bat, Erramun duguna eta kanpaina urte horoz egiten dugu irratien alde eta kanpaina denboran entzatzen gira gure kulturaldia antolatzen eta hor eginen, antzerkia egin dugu, kantuaren ingurian ere zeite montatu behar dugu eta Erramun ere astapenetik hor baitugu kan irratien inguruan, bai denboran emankizun batzutan parte hartzen zuen kantuari buruzko saioetan eta beti irratien aldeko kantaldietan eta beti onduan ukan dugu. Behar merezi zuela bere repertorioa hartzea eta kantari lagunek ilan repertorio hori jogatzea eta inorazte biskatea. Ni urte pare bat lehenago hasi nintzen, hola ibiltzen eskolerri guzian, eta eta irratia hasi zen handik 2 urtera. Uste dut 80an, bai. Eta lagun handana bildu dira bideo hori goratzeko Baigorrin. Besteak beste, Aire Aizpak, Mikel Marquez, Niko Etxart, Pantsoa eta Peio eta Ane Dualde. Hunkigarria, 82 urteko Urepeleko artzain kantariarentzat. Biziki. Plazer egiten du eta aspaldi danik ezagutzen ditudan lagunak eta hori eta herrian berean eta hunkigarria da, hunkigarria. Eta beharrezkoa lagun horientzat bertan egotea. Irratiarentzat eta Erramunin nola ez, zor diogu, nunbait, denek ere. Kantagintzan eta kulturan parte baten zati bat da, beraz, ezin dugu ezetz esan olako gomita bati. Eta beharrezkoa ere, Irulegiko irratiek euskararen alde egin duten ekarpena lehen lerroan eman eta eskertzea. Ez baliz eskual irratirik izan, eskasa izanen zen. Familia etxean hitzetan entzuten dira Irulegiko irratia edo gure irratia. Eta zaila da irrati horientzat frantsesaren eragina handia da edo telebista edo irratiekin. Beraz lan edera egiten dute irrati horiek eta gero lotua dira jendearen biziari beste hurbiltasuna. Bai, eta euskal gintzari ikuste laguntza handiak egin dutela. Euskara agotza zena toki gehienetan eta ez pentsa bakarrik hirietan, baizik eta herritikitan eta beste. Eguneko hizkuntza bihurtu dela. Jorriztu izan nahi euskara salbu denik, batez ere. Eta ez da bat ere hori, baina, bintzat, belarrietan berritxartu da eta horrek lan handia egin dute alde hortatik irratiek bai. Baitiak galtegin zautan honik nintzanen. Lotsa zen jendea eskoraz mintzatzeko. Beraz ikustea eskual kantua, irratiak eta lotsa hortatik ateratzen gira eta ikusten dugu gure mintzaira beste edozoin mintzairaren parekoa dela. Eta ez du mintzaira batek gaintasuna hartu behar, denak berdinak gira. Hori zaila da urektaraztea bai Paris eta Madrileri.